Nire Sanferminak euskaraz dira, eta zureak gaur euskarari buruz hitz egitera Labara etorri gara eta Iruñe ezagutuko dugu. Kaixo Iruñe, cariño! Nola ikusten duzu euskararen egoera Sanferminetan? Hombre, nik uste dut beharrezkoa dela une gehiago egotea euskaraz, baina, behintzat egia da, badaudela eta hoietako batean gaude, Laba espazioan Gaztelu plazan, baina ez da bakarra ere badaukagu Zaldiko Maldiko, badago Nafarro Oinez. Sanferminak euskaraz! Saiatzen ari dira geroz eta espazio murritzagoa uzten, ez? Argi eta garbi, hemen daukagu Labaren kasuan, berez terraza daukala, baina non dago terraza? Ez dago! Sanferminak euskaraz! Zuk adibidez, euskara erabiltzen duzu sare sozialetan ere, ez da? Sarea ere beste espazio bat da, eta bertan ere euskaraz bizi nahi baldin badugu, euskarazko edukia egon behar du. Non aurkitu dezakegu Iruñeren kontenidoa? Espazio digitalean Arkakuso dut izena, edozein sare sozialetan aurkituko nauzuela. Eta denetan euskaraz gainera. Bueno, Iruñe, nik TikTok bat egin nahi dut, zerbait egin nahi dut. Ingo dugu zerbait euskara? Venga, zure abestiarekin? Guazen! Sanferminak euskaraz! Ala, Iruñe, guazen, cariño!